Ana, bidaia agentzia bitxi batean dago. Bertan, bidaiarien berri izateko modu berezia dute. Aurrera, Ana! Kaixo lagunok, joan etorri bidaia agentzian nago. Bidaia agentzia berria da, eta azken teknologia erabiltzen du, une oro bere bidaiarien berri izateko. Teknologia hauek nola erabiltzen dituen argituko digu Carlosek. Kaixo, Carlos. Kaixo, Ana. Carlos Bidaiaga joan etorri bidaia agentziako zuzendaria da. Lehendabizi, eskerrak eman nahi dizkizut zure denboraren zatitxo hau eskaini diguzulako. Oso gustora nago, ez diazu ezer eskertu behar. Jakindugu zure bidaia agentzian une oro daukazuela zuen bidaiarien berri. Non dauden, nola dauden, arazorik daukaten... Bai, horrela da, begira, gure ibilgailuek denek aparailua daramate gurekin kontaktuan egoteko. Baina nola kontaktatzen duzue? Satelite bidez egiten dugu kontaktua. Begira. Hemen, zerrenda honetan, bidaiatzen ari diren ibilgailu guztiak daude. Esate baterako, ikus dezagun non dagoen Julen Baio. Ikusten, Julen eta bere bidaiari taldeak Kirunatik Narbikera doaz. Errepidean daude. Beraiekin hitz egin nahi badugu, giltza honi eragingo diogu. Carlos naiz, bulegotik. Julen, horrelt zaude. Kaixo, Carlos. Bai, hemen nago. Ez dago berririk. Dena ondo doa. Non zaudete? Eh? Orain errepidean gaude. Kirunatik atoz eta Narbikera goaz. Nolako guraldia duzue? Oso eguraldi ona daukagu. Eguzkiak gogoz berotzen du. Bidaiariak oso pozik daude. Aizu Julen, baldakizu nondik dabilen arrate? Arrate? Oraintxe esango izut. Arrate... Ah, hemen dago. Julen, arrate Narbiketik gertu dago. 40 kilometrora. Oso ondo, beraz, hotelean bat egingo dugu. Hitz egin nahi alduzu arratekin. Bai. Ondo da, berarekin jarriko zaitut. Arrate, horrat zaude, Julen naiz. Bai, arrate naiz, kaixo Julen. Narbiketik gertu zaudete ezta? Bai, 40 kilometrora gutxi gora bera. Eta zer modu zaudete? Apur bat nekatuta gaude, Steingerretik gatoz eta 120 kilometro egin ditugu. Bidaiariak nekatuta daude. Beno, hotelean elkar ikusiko dugu, ados? Ados Julen, zer moduz doa dena? Ongi. Posten naiz, aio? Aio, arrate. Carlos? Bai, Julen? Eskerrik asko, ikusten duzun bezala, dena primeran doa. Bai, Julen. Aio? Aio. Bitxia, benetan? Bai, sateliteari esker gure bidaiarien berri izaten dugu une oro. Gainera, gure ordenadorean munduko zerbitzu guztien berri izaten dugu. Aseguruetxeak, hotelak, tailerrak, eritetxeak, eta abar. Ikusten dut dena kontrolpean duzuela. Bai, guretzat bidaiarien segurtasuna da garrantzitsuena. Eskerrik asko, Carlos, hau guztia erakusteagatik. Ez horregatik, zatozten nahi duzuenean, atsegin ez hartuko zaituztegu. Hauxe izan da dena joan etorri bidaia agentziatik. Ana Miru, Mirutegiarentzat. Kaixo lagunok, joan etorri bidaia agentzian nago. Ikusten, Julen eta bere bidaiari taldeak Kirunatik Narbikera doaz. Errepidean daude. Steingerretik gatoz eta 120 kilometro egin ditugu. Oso ondo, beraz, hotelean bat egingo dugu. Beno, hotelean elkar ikusiko dugu. Ados?